Arrakasta saiakera argitaratu du Jasone Osorok Elkar argitaletxearekin. Urriaren 31an aurkeztu zuen ofizialki Donostian eta azaroaren 8an bigarren aurkezpen bat egin zuen Elgoibarren, Pitxintxun. Bueno, hauxe da nire azkeneko liburua, Arrakasta izena dukan, saiakera bada. Saiakera beldur pixkat ematen du batzutan, baina, bueno, nik ustot, gutako edozeinen burutikan pasadala behin arrakasta hitza, zer da arrakasta, badaude errepikatzen dian ezaugarri batzuk, badau ibilbide bat, badau formula magiko bat arrakasta zer dan lortzeko. Bani saiatu naiz liburu honetan 11 pertsona, arrakasta ezagutu duten 11 pertsona elkarrizketatuz gehi beste referente batzuk, beste aipu batzuk, gehi nire gogoetak, saiatu naiz galdera hori erantzuten. Uste dut gutxi gora bera jakiteri badaola zer dan arrakasta, eta bada baita ere modu bat pixkat autoezagutzarako. Bai, hemen agertzen dian askongan izpilu bezala sentitzuko geralako, guretzat ere dudian pertsona batzun bizitzan berri jakiteko ere badalako, eta bueno, liburu entretenigarri bat irakurtzeko aukera ere badalako. Eta bukatzeko, netzat oso importantea da ipatzea bertan agertzen dianak zeintzuk dian, begiratu ingot, ze bestela igual izango jata batean bat, Jose Mari Agirretxe Porrotx, paiazoa, Eneko Atxazu kaldaria, Izaro Andrés musikaria, Arkaitzkano idazlea, Eva Domingo kazetaria, Maider Reguez kazetaria, Jon Garaño zine zuzendaria, Aizpea Goenagan zerkilaria, Markel Irizar txirrindularia, Itziar Ituño aktorea eta Gorka Urbizu musikaria. Emozionauta eta urduri ere banau, ez? Alde batetik, Jasone aspaldiko laguna do, aspalditxik ezagutzen dugu elkar, ez? Barreneko garaietatik, eta aparte liburua mordo bat guztau jatak. Orduan, karo, nik ez dakit aurkezpen hauek objetibotasunetik edo zela itxen dian, baina, gaurkoak usten dut, bihotzetik asko eukiko da balaz, hola bizi dut nik, ez? Arrakasta izeneko saiakera bat aurkeztera gatoz, ez? Zure liburuan askotan aurkituko ditugun definizioekin hasiko gara. Zer da saiakera bat? Saiakera didaktikaren barnean dagoen literatura genero bat da. Bertan idazleak gai bati buruz duen iritzia adierazten du. Egileak ideia eta gogoetak adierazi nahi dizkio irakurleari, teknika diskurtsiboa eta hitz lauak erabiliz. Dale, Liburuak izenburua dion bezala, Jasonek arrakasta aukeratu du gai bezala, saiakera hau egiteko. Da supera ausarta Jasone, osea, ez? Euskal Herrian oso txarragera, gure bizitzari buruz, gure lorpeneri buruz hitz egiteko, ez? Autobiografianik ez dakit badaude, baina oso gutxi daude, biografiak ere gutxi, ez? Euskaldunak ez gera oso zaliak gure gauzetaz, gure bizitzataz hitz egiten. Eta Jasonek eta 11 pertsona, eta bera ere bai, jarri ditu lorpenen, arrakastaren inguruan hitz egiten, ez? Norberaren izaerari buruz, hautzaroari buruz, arrakastak sortu dienari buruz, arrakasta hori lortzeko behar izan dituzten aliantzeri buruz, bidean aurkitu dituzten oztopoei, zalantzai eta zabaiei buruz, arrakasta ezagutu aurretik bizi izan dituzten porrotei buruz, sormena eta sormen krisieri buruz. Jasone, krak. Eta zer da arrakasta? Eta zoriontasuna? Zoriontzu sentitze hutza arrakastatzu izatea alda? Diru asko irabaztea da arrakasta? Zein da jarraitu beharreko bidea? Gurasoek eragiten dute? Talentua beharrezkoa da? Bokazioa, sakrifizioa? Orduak sartzarekin nahikoa da? Zenbat eragiten du sorteak arrakasta lortzeko? Maitasuna alda arrakastaren funtza. Zenbat irauten du arrakastak? Tipo honetako galderak, ez dian eriak, berak egin ditxu. Tipo honetako galdera mordo bat, planteau ditxu berak, pertsona talde honentzat, 11 pertsona jauentzat. Galdera horien erantzunak jakin nahi dituenak, arrakasta liburua irakurri beharko du.
Bai.